urteek zehareago batzen dute, beldurra, ala errespetua. Errespetua, nire kasuan behintzat errespetua inolako zalantzia, be. Ni beti adirazten duten bezala itxasora zintzea, itxasoratu beldurrekin. Orduan bertzea errespetuik eta xumetasun guztikin eta etxeko lanak ondo itea behira. Ez ezer erakustea eta ez da hortako plaza. Eta ni Jokinek kontatzen duen bere istripuan pentsatzen dituen momentu horietako bat, nahi simil bat iritu zait, pixkate gure buruak eta faktore psikologikoan nola jokatzen duen, bai, olako esperientzi estremo bat baino lehenago eta ondoren, ez da? Eta da hori lehenago zeuke primeran adirezte zenun, ba, baineratxo hori, ez da, elurtuta daun baineratxo hori, ez dakizula, benetan, ba, ondua jotzen nahi dan, zulo bat egun, ba, erorikuna, jauzikuna izena, eta, ba, zapaltzaz bat zenen galdera hori, ez da, hori, tinko emango detor pausua, o zuloa erorikuna ez. Ba, eta, agian, hasiera baten, bizka baigea, de, ba, ez da zer gertako, guazen aurrea, ez da, inkonstientzi puntu hori, nahita indarrian jartzen dugu, eta istripuan ondoren estia beldurrak ahonditzen baizik, eta segurtasun puntua gehiago dezu, konstientesea, errespetua ba, presenteago eki behar dezula, eta horren arabera, eta zure esperientzien arabera, pausoak ematen joan, eta ez, ba, pauso hori ondo joango da. Bai, ba, gaztetasunak ere eta hori baduka, ez da, 16 urtekin, 18-ekin edo 25-ekin batzuk bizi guztian, ba, inoiz ez du ikusten, ez da, ezer gertatuko zitekeenik, eta, bueno, ba, lako istripu batek, igual, atzera begira da bat egitea izu, eta gauzak, bueno, beste modu batean, beste errespeto batekin, beldurra, ba, momentu batzutan beldurra ere izin ziteken, baina, bueno, batipat, konstiente izanik, ez da, hor arriskuak egon daitezkela, eta gauzak hobeto egitera ere, ba, bideratzen zaituztenak, ez da, orduan, ba, elurrarena hori argia da, ez da, nik antzapaldu nuenean, inundik inora ez nuen pentsatzen, ez da, 15 metroko zulo batera eroriko nitzarek, eta orain ere, ba, bueno, ba, konfidantza falta hori, edo, bueno, ba, mendian ez dakiguna zer dagoen azpian, bai mendian, bai errepidean, bai txasoan, ez da, ba, betire burura etortze zaizu, ez da, eta gertakariak sortu daitezkela, ba, edozein lekutan, ez da, orduan, ba, bueno, ba, mendiari, txasoari, klimari, errespetoa haunditzeko balio izan badu, ba, ongi etorria, ez da, eta, bueno, ba, nire kasuan ala izan da gutxienez, ez da, ba, lehen ezinezkoak ikusten dituen gauza batzuk, ba, orain, ba, posible ikusten ditut, orduan, ba, bueno, ba, pauso erdia atzera, edo gutxienez refleksio egitera eramaten hauenak, ez da, aurrera ingo dut, baina, bueno, zen bodutan egingo dut, ez da, ba, igual neurri hauek hartuko ditut, edo hauek, edo ez dut egingo, baina, bai jakinduri maila bat haunditzen duena, ez da. Portzentai, posible den portzentai horri kasu gehiago itezi hau, ez da? Lehen nola, ba, eguneko gita gamarra, ba, herri, eta, ba. Horri dek, eta nahi ezai da pasako.